Gaurko ekitaldia, beste urteetan bezala, 2014 urtean zehar, dira gaitu euskaraz atera ikasi duten ikasleen zozketa ingoren. Eta, herriz herri eskazutezen izan dian parte hartu duten herriak, autoeskolak orain izendatuko ditut, baina, herrika izango dira sariak, eta guztira birkasari banatuko ditugu gaur. Autoeskolak buruntzaldean mailak dira, eta Andoaindik, Bengoetxea eta Mendi autoeskolak parte hartu duten, Astigarraga Otamendi, Hernani autoeskola Lagunak eta Otamendi, Lasarte Horian Izarra, Lasarte eta Mujika, Urnietan Solozabal eta Usubilen Solozabal baita. Orduan, Asilia 2015an gaudenez ikasturteotako ohiko prozedimenduarekin, autoeskolekin, baina gaur zozketatzen ditugunak dira 2014ko sariak. Eta guztira dira 5. urtean. 2010an hasita eta 2014an azkenengoa izan. Orduan, informazio gero emango dugu eta gero zozketa egin dugu. Boris komentatu dugun bezala, 5 urte zegina, 5 urte da zaila egitasmo honek, 2010an hasi izan, eta egia esan, gero eta partaide gehiago izan ditun egitasmo bat da, 2010an 34 pertsonek, 34 gaztek parte hartu zuten egitasmo honetan, hurrengo urtean 2011an 60 izan zian, 2012an 112, 2012an 125, eta iazkoan 140 gaztek parte hartu dute. Orduan, 5 urtetan bilakaera oso importantea. Irikoiztu baino ian laukoiztu egin da, ez? Eta, iruditzen zaigu oso itasmo interesgarria dela, zuzenduta dago, sektore bati gaztei zuzenduta dago, askotan hizkuntzaren gaiarekin edo, ohitura diala, hizkuntza diala, bada sektore bat, hizkuntza ohiturak eta bere gorabeherak izaten dituzte, eta horako egitasmo bat importantea da, ikusten da bere arrakasta badula, eta importantea da gazte eskola jasotzea, ziurrenik ere, bietan karneta ateratzea, bada heldutasunaren elementu bat, eta gauza horiek, gustuko gauza motibagarriak eta importantea dianak hizkuntzarekin eta euskararekin lotzea eta euskaraz egin ahal izatea ere garrantzitsua gara. Horregatik, pozik gaude egitasmoarekin eta egitasmoaren arrakastarekin. Eta zozketa. Besterik gabe, zozketa egingo dugu dela garrantzitsuena. Begira, azterketaren arlo praktikoa euskaraz egin ahal izatea eta euskaraz egiteko lanean jarraitu beharko dugu, eta lanketa hortan, buruntzaldea bezala beste eskualde eta herri batzuk ere proiektu hauetan lanean ari dira, eta herri guztiekin batea beste eragile batzuk, Gipuzkoako Foru Aldundia edo Eusko Jaurlaritzarekin batea, implikazioen bilatzen saiatuko gea, egitasmoa bera osatzeko eta eragile guztien artean pauso gehiago eman ahal izateko bere osotasunean karneta arlo teorikoa, arlo praktikoa euskaraz atera ahal izateko. Eta printzipioz hori da, maiatzan berriro jantzua da martxan, egitasmoa, eta espero ezagun orain arteko arrakastarekin edo bide hortan edo jarraitzea. Zuen aldetik, autoeskolen aldetik?